Bilboko areatzan, Iruñeko gaztelu plazan, Euskal Herriko plazetan sustraitu ginen duela amaika urte, tradizio municipalista luzea duen herrian, lur ongarrituan. Arrezkerostik, azigin gara, sendotu, eta adarrak zabaldu ditugu Euskal Lurraldearen luze zabalean. Tuteratik bilbora, eta oiondik atarratzera. Zazpi herrialdek izen eta abizen, adin, genero, jatorri kultural eta sexu aukera ezberdineko, ia iru milioi herritarrek osatzen dugu Euskal Herria deritzogun jendarte komunitate hau. Gaur, arriskus beteriko gara iziur honetan, EH Bilduko herrigileok Euskal Herria dugu helburu eta Euskal Herritaren mesedetan ari gara. Esaten baino, egiten. Egiten horren nolakotasunean jarri zarreta. Ez gaude itxaroan. Euskal Herria, once navegará. Ure Tairía Iria, ingurune capacitante, Villa ale Aleguignan. Porque quienes estamos en las instituciones y organizaciones sociales tenemos la posibilidad y la facultad de promover entornos capacitantes. Somos conscientes de que, independientemente de nuestras características y capacidades de partida, el entorno y las circunstancias que nos rodean condicionan enormemente nuestra trayectoria vital y nuestro desarrollo. Por eso, nosotras y nosotros tratamos de crear entornos habitables que garanticen formas de vida dignas universales para todas las personas. Ongizateren neurria gutxien dutenen ongizateak ematen digu, eta bizimodu bizigarriak eraikitzeko beharrezkoak diren eremu guztiak hartzen ditu aintzat. Ala osasuna, ala enplegua, ala hezkuntza, nola kultura. Ingurure kapazitantea intxaurra da. Mamia, Intxorrak badu mamia, erdian dagoena, jaten duguna, babestu beharrekoa. Oinarriko eskubideak eta zaurgarrienak diren pertsonen eta kolektiboen zaintza. Babesik handiena horrek behar du, eta hor azalariatzen diren primiek interpelatu egiten gaituzte, bortizki. Oskola, intxauraren mamia inguratzen duen lengeruza. Oskola, komunitate zenak egiten du, oinarrizko eskubide eta zaintzen osagarri da komunitatean txertatuta egotea, gutasun baten parte sentitzea, eta gutasun horren parte gisa aitortua izatea. Zarri esaten dugunez, herri edo hiri bat ehun delikatu bada. Zare indartxu, indartxu bihurtzen dena. Bertan bizi direnak, euren inguruan gertatzen denarekin konprometitzen direnean. Azala, intxauraren bigarren geruza, testu ingurua. La segunda capa se encarga de generar un entorno que, para facilitar el desarrollo de las primeras dos, tiene que ser favorable, amigable. Nos referimos a la organización de la propia ciudad, cómo nos movemos en ella, la posibilidad de disfrutar de la naturaleza, del aire que respiramos o del agua que bebemos. Las infraestructuras sociales y los espacios físicos compartidos que facilitan la interacción generan cohesión y mejoran el acceso a condiciones de vida básicas. intxaurrak adierazten du zer lehen ezten dugun agendaren ikuspegitik. Eta baita horrek berarekin dakarren udalgintza eredua. Udalgintza erregilea, instituzioak ematen digun boterea eta baliabideak herritarrekin eta eragilekin partekatzetik hasten dena. Agenda politiko propio araikitzeko gai den gobernantza eredua eta egiteko moduaren olakotasunean bereizten dena. Lidergo eredu berri bat, Eragile eta herritarrekin harremana indartu eta elkarlanean jarduteko espazioak etengabe zabaltzen dituena. Herritarren ekimenei, ekarpenei, proposamenei bide emateko baldintzak sortzen dituena. Koesioa lantzen duena, gutasuna, komunitate bakarra garenaren ideia. Desberdinekin lan egiten duena, batzen gaituenaren gainean adostasunak bilatuz. Esta forma de trabajar tiene un objetivo ético y político, construir una comunidad empoderada formada por ciudadanos y ciudadanas que se definen como sujetos políticos, económicos, culturales. También tiene la finalidad de generar colectivos diversos reconocidos en su papel, en su aportación y en su capacidad de incidir en nuestro futuro común. Nos pesa la corresponsabilidad sobre lo común y la conciencia de lo que ello supone. Buscamos una capacidad de incidir en la sociedad que va más allá de la capacidad institucional. Un poder compartido que, cuando confluye, es multiplicador en cuanto a alcance e incidencia. Dugu de la errasa, exigente Adam. Etagu queres dugu betias bañagure alaginare no la vida, arguiada. Are, visidugungaraya y cusita. Surga betasuna beti gonda presente humanita historian. Mañana, según Gogara, Iñoisco Sirga Betasuni Candiana, visidugula, Diogunean. Icharo Pena es da, icharo tea. Icharo Pena era iki guimberda. Icharo PENA activo a Ardu. Una esperanza activa, construida sobre la corresponsabilidad. Generadora de poder, poder colectivo, que es el único que puede hacer que las cosas salgan bien. Es más necesario que nunca y estamos a tiempo. Nosotras y nosotros estamos dispuestas y, desde este pequeño lugar del mundo, daremos nuestra mejor versión para que las cosas salgan bien. Euskal Herria beti gora erekitzen ari garen mugimendu municipalista gara. Eta berdinen errepublika. Euskal Herria, Euskalduna, feminista, anitza, justua eta solidarioa dugu helburu. Intxarrondoa gara eta, eta arra <laughs>